Gaurko hasi nahi nuke, Ibamen berezi bat eginez, ze guk jasotzen ditugu audientzia datuak eta ondo ondo aletuta. Eta ikusten gaitu mundu guztiak, eskerrik asko, beratxalo eroan mundu guztiari, baina, aur gazte, heldu, mundu guztiak, baina bereziki, eta hau da azpimarratu diguten datua, ikusten gaituzte Bizkaiko jubilatuek. Hemendik aurrera, gure talde... Bai ez da? Hori nore publikoa da? Gure talde demografiko gustakoena, zalantzari gabe. Bezarkada eta txalo bero bat! Haupa zuak! Haupa Bizkaiko jubilatuak eta atozela gure lehiak idea, Pasa, Arrula! Maialen eta Iratin, Jon Eibon, Elen eta Maia! Eta noski, Bizkaiko jubilatuak eta atozela platora ere. Egun pasa egin eta... Gipuzkoarrak izaten dielako, bai, Bizkaikoak ere bai. Ondo. Hau esan da, Maialen. Zesan digu beste txoritxiki bat, Gaur? Nere urtek. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Maialen, bihotzetik. Zemat? Oita sei. Oita? Sei. Oita sei, ondo. Oita sei! Iratikazuk? Ni bozketxa oita sei. Bai, bueno, zorionak zuri. Ze ondo. Zikuzula lehenago harrapatuta noski. Nik krisi bat izan duen 26rekin. Bai, krisi gogor bat. Gero 27 super ondo, Bai, ez da. Gero 30rekin igual beste txiki bat, zorti gorrera dena. 27, 55. Krisi bat ere zuen, Maialen eta Irati, 11. saioan. Hau batzuen, hau batzuen! 850 euro pilatuta guztira. Zer falta zaigu egiteko, Irati? Zaku erama. Bai, hori argi dago. Bai, baina esan nahi dut, asmoak eta metxak eta ari garela ondo betetzen, edo? Bai. Oso gustora, ja familia bezala hemen txan. Etxean bezala, leku hartuta, noski. Bueno, zuen etxean baino leku gehiagorekin hemen, ze etxea bete-bete eta guatzen noski. Gaur, pisuan izango da, urtebetezte festa ospakizunik, miluz eta gero esan nahi dut. Iristen zerbait, izan da. Baina sorpresa da, beak ez dakit. Ados. Bueno, ea gaurko saioak ere sorpresa asko ekartze dituen, ados? Bai, onak espero. Animo, ikote eta sorte hon. Jonete, Ibon, ze moduz? Ondo, estrenatuta, bigarren saioa izan arren, aurreko saioe amaiera eraino. Zer da ederrena? Finala egitea, igual. Bai, aukera. Finala egin, eta ia lortzen dugun zaku hori bai, zaku hau puztuta daukagulako. Bueno, Jon, ez moduz, esan dugulako irakasle lanetan, eta ia orain telebistan agertuta, suposatzen dugu ikasle dana begire egongo diela. Bai, suposatzen da, ia zer deritzen. Zaipatu bezala ikusten gaitu mundu guztiak, Nireak ez dira jubilatua, baina. Ez. Ondo, bai, ikasle asko bai, eta pisuetan eta pisukide asko eta geuri begire. Ibon etxien umetxu epe bai? Bai, biala batxo. Biala ba? Bai. Miluze fan, seguru. Oan ja bai. Eta jaita ikusita, seguru. Bai, hola, pixkat errespetu zera, eta baina ridikulu ezin, eta... Bai, hori ken dezagun burutik, Izenak, geukagurra egiteko? Aiora eta Ione. Ondo pasatuko dugu gaur raita ikusten. Ongi etorri, Jon Eibon. Eskerrik asko. Elen eta Maia, gabon, zer moduz? Gabon, ongi. Ondo, bueno, aipatu duzu idazki pixukide asko ikusten gaituzte. Hemen txebi, pixukide aztaret, ez da? Bai. Non? Bilbon. Eta ze ikasten ari gara, Elen ezu? Ni enpresen administrazio eta zuzendaritza. Eta ni lanharremanak eta giza baliabideak. Bueno, alegia zakua irabaziz gero, kudeak eta lanak eta egiten, arazorik bat ere zuzu izango. Gero, literatur zalea, Elene, estrenatu berri xamar edo? Bai. Pasio berri bat deskubritu ote duzun, hori esan digute? Bai, denba dut egin pixka bat. Ze ondo, Elene zer, irakurtazu, ze gustatu? Novelak, batez ere. Ondo, denetarik. Denetarik. Bikain. Bueno, irakurri dut ikerketa bat benetan, novelak irakurtzen dagoen gaztiek, adimen, bueno, bai. Adimen artifiziala dugatela. Adimen dunagoak edo. Cerebro nahu edako hila. Orduan Elen ez horionak. Bueno, telesaiak ikusten dituzenek ere, bai. Maia, ez du telesain zalea, edo? Bai. Eta orain? Ze ikusten ari garen edo? Zakit. Orain mukatu dut mirreno de pelutxe. Gogorra hori, Bai. Baina, bueno, ikusi, horrek ere adimenean izango du ekarpen emot, eta seguru. Ze asmorekin, gainontzean, miluzera, Elene? Ongi pasatzera. Bai? Bai. Administrazioa ikasten ari gara, eta nahi dugu ongi pasa, alegia. Diru kontuak eta unibertsitatean nahikoa lantzen ditugu. Hemen esperientzia pilatzera etorri gara, Maia. Bai. Ba, fenomeno. Animo, zorte hon! Eskerrik asko. Adi, dirutxu ebe, badau eta. Bai. Miluzeko zakuan gaur ondo entzun, 15.000 €.
Egin dut, txarto, ara? azkazala margotu berri. Eta ja, Zer esango du ezin da. publikoak. Publiko alde, Leio bat idatoz eta daukazuek. Zer gantuzela, Kolombiaran instintuko lagunak. Ondo, gietorri. Elena eta Maia, zeuek erantzuten hasi, bestak beste zeuen esku jartzen ditugu, 3 proba, azteko. Eta zer zeuentzat? Ikusi makusi, triboren berbak potokumeak, ikusi makusi eurentzat. Maia Elena eta Iratirentzat. Potiokumeak. Potokume batzuk, ondo? Bai? Irribarre bat sartuko? Bai, ondo. Triboren berbak, Jon eta Ibonentzat, badertzo? Ba, bertxotan hasiko gara. Entzun, datu bat. Txirrita. Txirritatxo. Txirritatxo. Txirritatxo? Txirritatxo, txirritan familiku edala. Bueno, eski. Maite mindute. Maite mindu egin da. Bai, dau. Nik uste du nahiko bakarrik, redakzioan. Maite Bertsoak minduta idatzi eta dau. idatzi. Bertsoak idatzi eta idatzi, Maialen irati, agian zeu ezarete inspirazio iturri inok ez daki, ze pentsatzen duen. Baina Bai. maitasuna dario bertso honi. Bai, agertu dira, bakoitzak erabili beharreko oinak errimak, hau pagoazen. Ni luzetik kantatzen, Dizut. goxo-goxo, Belarrira. foku beroek baino, Gehiago. egiten duzu, Distira. amesten dut musuka, Noala. zure Espainen, Ez dira. bizitza gustuz pasako, Nuke. zure begiei. Begira. Ondo! Bueno! Ez tia bertsoa, Txirritatxo gozo-gozo dabil. Bai, kontuz. Arikera ere gozo-gozo egin ote dugu. Ikustagun. Epa! Dena gondo esatuta, 100 puntu bikote Maialen eta Irati. Apa dago! Kimika pizka bat antza, txirritatxo eta zuen artean? Bai, bat beru. Geisteko nahi donen. Bai, Jetxi edo higo, zezak egunen dagoen. Egin dezala zerbait behita txirritatxo. Zondo, Jon Ibon, lehiakideak ondo hasi dira, baita zuek ere, seguru. Eta egingo dugu tribuaren berbekin, Bermiora, ilazki. Ia noiz atozen Bermiora? Ospaldi nahi zoan, Ba, etorri Bermiora, esan zuerain gure publikue. Bai, Bizkaiko jubilatuak. Badinot, Bermioko handrak, Bai. neuri galdetzen kalien, noiz datorran txon. Bai, Orduen naizunin etorri. Joango naiz, klasa ego. Orain joango gara, tribuen berbekin jolas egitera esan bezala. Bermiotik, itxasopeteku probi datorreta. Itxasopeteko. Ja ba, zein Ja. diren berbak, Jon eta Ibon. Eta denbora, Jone, ume potxoloa. Osto ostuka. Rebotea, ume potxoloa, Ibon. Atun biribiltxoa. Zondo, pertsona arroa. Urrandiko arraina. Bikain, norbaiti bisita txikia egin. Oles bat egin. Zora berri, guztiz nekatuta. Osto ostuka. Ume potxoloa, Jone. Atun biribiltzoa. Pertsona arroa. Urrandiko arraina. Norbaiti bisita txikia egin. Oles bat egin. Guztiz nekatuta. Bai? Otzoritzorika ibili. Ume potxoloa. Atun biribiltxoa. Pertsona arroa. Urrandiko arraina. Norbaiti bisita txikia egin. Oles bat egin. Guztiz nekatuta. BAJ. Bai. Norbaiti buruz kuskuseatu. Txori-txorika ibili. Ume potxoloa. Atun biribiltzoa. Pertsona arroa. Urrandiko arraina. Norbaiti bisita txikia egin. Oles bat egin. Guztiz nekatuta. BAJ. Ono hori ere sartu da. Norbaiti buruz kuskuseatu eta txartu esan bebai beran ala ibili. Baina, Bermion bada Beran joela? ala ibili. Kuskuseatzako da? Ia ba. Zertxo Ia bai. ba, ia ba. Lau, berroi puntu oso ondo, Joneteko. Helen eta Maia, ikusi makusi estrenatzeko momentu iritsi da, ondo? Pozik? Bai. Batetik sortzira hortxe irudiak. Arkatza, motxila, amaiketakoa, agenda, horri zuriak, azpimarragailua, artaziak, estutxea. Helene, hasi egingo gara, agenda. 6. Artaziak, Maia. Lau. Horri zuriak, 5. motxila, Helene. 2. Estutxea, 8. No. arkatza, 1. azpimarragailua, 6. amaiketakoa, 7. agenda, Maia. Lau. Artaziak, Hiru. horri zuriak, Helene. 7.
Motxila, Maia. Bi. Bestutxea. 8. Arkatza. Bat. Azpimarragailua. 6. Amaiketakoa. 3. Agenda. 4. Artaziak. 7. Horri zuriak. 5. Aupa! Sekulakoa! Oba, proba, bikote, Kosta zaigu, arraun egin behar izan dugu, baina azkenean taula guztia bikain osatuta. 100 puntu, Helen eta Maiaren zat. Ezkara, gaizia zi, Bazuko beto, noski. Jarrai dezagun, bideo horretan Maialen irati, imintzioka. Hartu lekua mesedez, Jon eta Ibon bestaldean. Ea ba, hemen ere kimikari badagoen. 3 kontzeptu hartxe, denbora. Soka, zinturoia... Eskalatzailea. Gorila. Ez. Zerbait... Rapelatu. Ez? Jeitzi. Bostu. Zerbait, edan, berakoa... Ez. Tripako minak. Titia, ez nea? Bai, izan. Lo egin, etzan da, oean, litera... Oea egin. Oie egin, oso ondo. Eta hirugarrena. Monstro bat, iesean, gorila... Ez. Zezena, txakurra, otxoa... Ez. Bero. Artza. Bai. Artza eta korrikalaria, harrapatu... Zer da? Maialen zer da? Mendizalea. Bai. Artza eta mendizalea. Mendizalea, harrapatu. Zer egin du? Harrapatu, jan. Zer egin du? Hartu. Sustak egin dio? Eraso. Eraso, hori bai! Hain asmatzaile finak izan dazuek ere ja behar dugu. Eraso. Errapeak egiten hasita? Rapela. Horre naztu irabi kontzeptu. Olain ez deder arte. Bai, ez. Ez hasi da behi bat balitu zela, alegia. Claro. Jabetu zaren arte, nik ere baditu. Danak, 70 hau bazuek! Gainera biografikoak, zuretzat. Bai? Oea egiten hasi zara, edo oraindik ez? Ez? Tarteka egiten dut, Tarteka. Bai. Egunero? Bai. Ez. Egiten dut, ohera sartutakoan, orduan pizka bat gainean egiten dut. Nire gainean hori guztia no antolatzeko. Baina, kanpoan. Bai, hor ja bai. Zuk? Egunero? Oia ba. Bai, Da ondoa irieta. Jon eta Ibon zuek ere bai? Bai, saiatzen gara. Saiatzen gara, ni ere saiatzen naiz, ez dut egiten. Hartu lekuan, hori da. Bikote, bota proposamenak, beldurri gabe, adoz? Vale. Goazen ba, bigarren erronda, denbora. Txoria. Hegazkina. Ez. Ondo. Ondo ari da, Zer da hori? Saguzarra. Hori da, saguzarra, bikain. Motosierra. Bai? Jode, oso. Ez dakit. Erratza pasa. Garbitu. Bai. Garritzaileak. Zer dira? Liburutegi. Gu, partatzen... Zer? Zoi zer? Partatzen dugu, jokalariak garbitu, Ez? garbitzaileak erratza pasatu. Ofizina garbitu. Bikote bat. Bikote bat. Bikote batez! Zuek zer zaretea? Etxean garbitzen bai. Pisukideak. Pixukiak etxea garbitzen. Bai. Segi! Ota, elburri gabe. Jon, ez estilo. Motosarriez, egunero? Egunero. Entzun egin da. Zarata egin dut entzunik. Inbesteko indarrarekin egin dio. Helen eta Maia, pisukiek etxea garbitzen, etxea garbitzu? Bai. Bai. Saiatzen gara, saiatzen gara. Tarteka. Tarteka. Tarteka, ondo. Nekatu barik. 70 puntu hau pazuek! Nekatu bari, baina gorputzan da azten dutan, hartu lekua Helen Maia zuen txanda, Maia Helen eta irati bestaldean. 3. erronda, beste 3 batekin, ondo biribilduta, ea ba, demora. Irakurri. Komikia. Komiki bat. Bai. Zondo? Telebista. Eriki lehioa. Armario bat. Jateko, Frigorifikoa. labea. Ez? Bero? Oskailua. Ez? Mikrondasa. Bai. Hori bai. Mikrobina. Vale, bilak, lagunak maitaleak. Maitalea zeate, Ja ilargian. begira. Ilargere izarrak behi da, bi maitale izarre behi da. Maitaleak? Maitalea, Lagunak. Ez? zer zeate, Bi aizpak, lagunak. lagunak. Aizpak. Ez? Ez dira maitaleak? Bihotzak, Lehengusu. lehengusu. Ez? Biak, bi neska. Bineska? Imutil? Neska. Berdin da, baina maitaleak ez zer dira?
Pertsona. Pertsona, bi Bai, pertsona. noski, denok, baina... Mundutarrak pertsonak. Bi, kide, jo kise, bi... Emazte gizona maitale... Bikotek, ba, ondo. Bikotea. Venga, hartu letra ondo. Bestelako, ba? Ezberdina da, Izarrak maitalea ikustera edo joatea. bikotekidea. Bikotekidearekin lasai edo maitalerekin horrela. Maitalerekin ez da ikusi, ikusten. hori. Igual ez da ikusten izarrapez. Akao, ja, begira jarri ere ez zara Bikotearekin egiten. ikusten zuz. Bueno, dena, dena. Ederto, 70 puntu. Ondo. Bueno, izarra. Bai. Metafora. Hori ba. Eroglifiko batzuk. Maialen eta Iratzi, zebuk erantzuten hasi, momentu zaurretik. Bueno, ez berdintuta. Bitu, Ondo. zento. Bai? Puntu guztiak, arrantzatzeko prest? Bai. Lehenengo eroglifikoa. Denpora. Etzen inor, Zierra Bide, hau. ar da, ez? Edo aje. ez da, ez da, Urrun, Aje. gertu, Etzen inor. Gertu, Errepide. bai? Irakurri? gertu, Irakurri irati? gertu, Bai? gerturatu. Ez? Hasi? Zilarra? Agertu. Ah, Oh. zilarra. Bueno. Argentum. Aje. Gertu dago. Claro, Agertu. Agertu. Bai. Bigarren agertuko da, animo. Bueno. Maialen irati bigarrena, denpora. Lehortu eginda. Bai. Eta Tina Turner Bai. da. Bustina. Bustina. Bai. Bustina. Bustina. Soy historiko pertsonaia, hau begiratu behar nuen. Toy Hau Story? ideari pez. Zen harrapatu, Ez. Zue bai, edo? Buzz Toy Story? Lightyear. Buzz Lightyear. Ba, ideari pez, Bai. Toy Story nagertzen da. Infinitora Bai. eta arago eta hori guztia. Ah, bai, hori ez da porrotz. Bai. Ez, porreta, katxi porreta, beste pelikula Ilargira da eta hori. vuelta, Bai. vale. Ba, Buzz da, ederto, Buzz, Berrogeita hamar puntu, Tina beraz. Turner, tema. Berrogeita hamar, oso no bikote. Osondo, Bustinagaz, eitxasu eskolan eta, Jon, ez zer? Ez. Ez, eskulanak ez. Hori... Zire egiten eskulanak? Ez, baina nausizekin ez dugu egiten, Ah, ja. karo, batxillergoan. Claro, batxillergoa, ja. Gutxi. Ja, bai, ala ere igual... Gehiago Izango zan, izango zan. Umiekin. Talentu ona da, hori izatea, jakitea zuke. Eta lasaitzeko Bai. momentu da, Bustine oso ondo da. Gero pelikula batean lotzen zen pixka bat zerarekin ere, Demi ezta? Mooreri galdetu. Ja. Bai. Jon Ibon, eroglifiko batzuk. Erotismo asko barik. Bai. Lehenengoa denpora. Ez zait gustatzen. Igela, ogia, orea, Bai, apoa. orea bai. Ze gustatzen, orea. Irela. Igela ez. Igela ez, apo. Bai, Iban. Apo. Osatu. Apogia. Aporea ez. Zaporea. Bai. Bai. Zapo. Zapotxu ez. Zapoa. Zapo eta orea. Masa, zaporea. Osondo. Vale. Zeren zaporea ez zuzen maite? Ba, gauza gutxi izetez guztetan, Jatu nonak zarete? Uf, oso, bai. Aceitunak. Ez, Ez, eh? Esan behar nun. No. Zer rarue. Ez berde, ez beltz. Saiatu naiz, baina Ez, posible. Gure erredakzioko lankide batek jaten eman ditu ezurtak guzti. Aipatu dit oraintxe zuzendariak. Ba, Bai, gero bota... Erne. Jon Ibon, bigarrena denpora. Egun osoa pasa genuen. Algak. Algak. Kalga. Ka. Algatan, uretan. Ia, alga bai, kabe bai, venga. Ez, Kalean. Kalan. ez, Kalean. ez, Ka ez. ez. Hasi? Hasi goiti. Alga Algagoran. Kalgaka. Olgaka. Oi. Algataka. Algara doaka. Algaraka. Algaraka. Gertu ginen, Algaka. Bueno, markagailu algaraka. Erdi prezioan. Bueno. Berroita gar puntu, ondo dago. Ondo. Helen eta Maia beste kapitulu bat behar dugu, zuen pisuari dagokionez. Zema zarie, etxien? Lau. Lau zarete. Bai. Laurok ikusten duzue? Minduze gauero? Elkarrekin. Ondo, zein da honena, eroglifikoetan? Depende eguna. Bai, ja. Maia gaur zeuek izan beharko. Irregular xamarra gorduan. Gaur zeuek izan beharko. Aurra hartzeko aukera daukazue, Animo. Lehenengo eroglifiko neskak, denpara. Karramarroa ikusi dut. Palomita. Arroz. Arroza. Bai. Arroz da. Arrozu. Arro? Ekea, arroke. Bai. Arrobe. Bai? Arrokea. Arrobi. Bai.
Karramarra ikusi dut. Arrobian. Arrobian. Ez, esan zu? Arrokea. Arrokan. Ez. Arroza, silabaka, zarik ez. Arro, bai. Ketan. Arroketan. Arrobiak aipatu ditugu, baina... Ja. Arrokak behar genituen. Kan ez, ketan dagoelako, kea, behar genuen. Bigarrena seguru baietz, badator, denbora. Koloretsuak dira. Lagunak. Bestera batera. Bikoteak. Bestera batera. Lagunak, Senideak. bestera batera. Adiskideak. Labur hau. Lagunak. Adiskideak ez, labur hau. Beste sinonimo bat. Kideak. Kideak, ikusten ditugu, lagunak, adiskideak, kideak, hor, kideak, koloretsuak. Gola asmatu dituzte etxekoek, gaur, platoan zeudenek ale. Punturik ez! Lastima. Baina, hau zaporek arratza pixka bat goxatzea aldera, ez azpikitxo bat. Oso ondo? Iruñatik iritsi zaigu, Isa sare sozialaren bitartez partekatu du Maritxerdil izeneko kontuak. Nik irakurtu dut tarteka. Bai, Maritxerdil ondo dago. Iruñeko Aldezarreko parkinera joan, Oso ondo? eta, bueno, garrantzitsua parkinera sartu bezalaxe, gero ateratzea ere, ezta? Bai. Gazteleraz, irtera alde batera dago, euskaraz, bestera. Ze posible alda hau. Eta orduen? Metaforikoki edo, eskuina gazteleraz, ezkerra euskaraz, Iruñan gertatu izan da hori, Txalo beroan Maritxerdili. Badagor, loturatxo bat egon liteke. Soziologu zara? Bai, ez da, analizi politikoak eta... Analizi sakonak, miluzen. Eta entzun? Miluzeko eskuaren tegia garra! Hau, zuen! Ai. Kostata baina iritsi da. Ondo? Iritsi da deia garra. Bai, adarra ere ustut berria dela, orduan, honetik pixka bat egokitzeko. Egokitze lanetan. Maialen irati zuek ondo, ezta? Ondo. Komodi matekin hobeto noski. Horretarako, lehenbiziko eskua. Dena ez da dirudiena, Erne. Ze koloretakoa da Donostiako alderdi ederren dagoen karruselaren teilatua. Berdea eta zuria, marroia eta zuria, urdin iluna eta argia, edo urdina eta zuria. Urdina eta zuria. Ze politxekonek, barrak azarrak. Bai, dira. Ba, zeta batzuk eta ze bokal, askatuko dugu. Bokala, 8 pare bat, eta aurrera. Ze hitz ezkutatu dugu Esne Zopak taldearen kantu honetan. Biranin bera abitu ziren otore batian. Vespa, kotxe, bizikleta, motozikleta. Vespa. Biranin bera abitu ziren Vespa otore batian. Biranin bera, Vespa batian. Ederto. Te, ze bokal? E. Ondo, eta aurrera. Zenbat kilometro daude Baiona eta Bilbo artean. 120 baino gutxiago, 120, 180 artean, 180, 240 artean, edo 240 baino gehiago. Bikote? Esan? 180, 240. Errebotea. 120 da 180 artean. Osondo. Erre batzuk, ze bokal, Jon Ibon? Eta, kaso, askatzeko saiakeraren bat ere, dena ez da dirudiena. Jon Ibon, probatu nahi? Bai. Bai? Sekretu nahi zu? Bai, Jone? Urruneko heltzea. Errez, gerturatu orduko, ez errez. Ez. Hasi, irabatzuk? Maialen, irati. Entzun hau. Urruti ez, Dance forever and ever and ever ever and never leave this dance forever ever. Move your body, just dance. Ona, ze ona. Non sortu zen Iseoan Dodo Sound taldea.
Iruñean, Barakaldon, Laudion, Basaurin. Iruña. Egrixe. Ele batzuk. Eta, ze bokal? Ze bokal? Vale, orain bai. Bai, esan benga. Urruneko heltzea urrez gerturatu orduko lurrez. Beste kasi eta zuek bukatu? Bai, horixe, komodina! Maialen eta irati bentzat. Ondo? Zelantza, ja, Maialen irakurtzen zen. Oso ondo, lehenengo komodina banatu dugu, Jon Ibon zebek bidea zabalduta, ia zegoena lortzen duzuen. Bigarren eskuak dio adidanok. Ez, sartu, ez dagokizun lekuan. Lehenengo errondako lehenengo galdera. Nola jarraitzen du burutik, Nafarren kantuak. Herritar gehienak, inguruko gehienak, lagun gehienak, ezagun gehienak. Lagun gehienak. Osona, burutik. Hortxe kabatzuk eta bokala? A. Jon eta Ibon. Zein da argazkiko zuaitza? Intxaurrondoa, pagoa, gaztainondoa, lizarra. Bai, pagoa. Ez da pague. Errotea? Gaztoinondoa. Errobotea. Lizarra? No! Eta intxaurrondoan egarretari da. Biologok. Ene batzuk. Bokalik ez, Jon Ibon eta aurrera, entzun! Ze urtetan klaratu zen Erresuma Batuan Amy Winehousen Back to Black albuma, 2004, 2006, 2008, 2010. Bai, 2008. 2008an. Errobotea? 2010. Errobotea? 6? 2006. Oso ondo. Ondo, diskotarra, Buah. Ite batzuk, bokala? Askatu? Maialen irati? Aukera? Ez. Bai Jon Ibon? Laugarren erronda. Sei izenekin ezagutzen da udaberrian egiten den jaialdi hindu hau. Bindalo, tikka masala, baba ganoush, oli. Oli. Ba, joli da. Joli. Oso ondo. Hortxe, te batzuk. I bokala? Bai. Eurek esan dira zuk iradokita. Ez, esan du horra, hau txikiarekin esan duta. Jon eta Ibon, askatu edo beste galderatxu bat? Bai. Beste bat. Beste bat. Lehen hasi irata, baina Azkena. zutu hori errepikatu. Europako zein hiritan dago ikusten ari garen Carlos, Zubia, Viena, Bratislava, Praga, Frankfurt. Pragan. Polita. Eta zeta batzuk hor? Bokala? U. Bai. Jon Ibon, askatu beharko genuke? Azken errondan gaude? Ez sartu, ez dagokizun lekuan. Kanpaia nahi ez duenak aditu, soka ez dezala mugitu. Bai? Oh, yeah! Zondo! Bai. Komo dina, zondo? Eta hirugarren errondara, Elene Maia, zuek ere komodintxo bat? Bai. Bai ez da? Guazen ba, amonak askotan esaten zuen. Nongo portua ikusten dugu argazkian? Lekitiokoa, Ondarroakoa, Bermiokoa edo Zumaiakoa. Ondara. Rebotean. Bermeo. Pa. Lekitzo? Bai? Kofraiarekin hor, ondo? Ene, ze bokal? Jon Ibon? Ba. A? Bai. Askatu nahi duzuen? Igual ez. Elene Maia, entzun! The boys of the young boy, baby, come on.
Oh, Christmas time. Nola du izena entzun dugun taldeak? The Dubliners, The Chieftains, The Pogues edo The Coors. The Dubliners. The Dubliners. The Chieftains. Jon Ibon? Bai. The Coors. Pogues, Ge, bokalik ez? Elene Maia. Ze hilabetetan ospatzen da sushiaren nazioarteko eguna. Urtarrila, apirila, azaroa, ekaina. Urtarrila. Arregorea. Ekaina? Ondo? Ze ona, Bai? Erre, bokala. O. Epa. Amonak askotan esaten zuen. Ez dakit tankerarik hartu diogun. Edo aurrera? Aurrera. Elene Maia, laugarren erronda. Entzun? Denbora ez da pasatzen, naizta egunak igaro. Oh. Jon Maiaren ze proiektutan entzun dezakegu denbora ez da pasatzen abestia. Kantu bat gara, ezurbeltzak, karidadeko benta edo kantu berri bat gara. Kantu bat gara. Zu gaude min ematen dit, ez? Baina zurekin Gehiago, gehiago. bestia. Kantu berri bat gara. Kantu berri bat gara? Proiektuak ere baditut da, Jon Maiak. Ia ba. Jon Ibon? Zurbeltzak. Zurbeltzak. Oso Bai. ondo. Ka, eta ze bokal? I. Nahiko lan oraindik edo? Saiatu nahi duzue? Ez, aurrera ingo dugu ba. Aurrera. Azken erronda. Zein da atzerantz mugitu ezin daiteken xake pieza bakarra? Zaldia, dorrea, erregea edo peoia. Elene Maia? Peoia. Zai filtrazio ere izan den hor. Ze? Bokala? Bokal bat? E eta U daude. Zen. E? Bai. Hortxe. Eta zen aukera, amonak askotan esaten zuen. Hori. Probatzeak zigorrik ez duta. Bikote? Egoteko nahiago. Saera zarba da. Ja. Saiatu nahi duzue, edo? Bai, zuk. Ez? Ez dakit. Ba ezin. Ontzat eman noski. Geroko hau ustezko nahiago dut oraingoa. Ba, hirugarren komodina ez dugu banatu, baina aurretik beste biak da. 390 Maialenek eta Iratik eta komodina. Jon Ibon 340 eta komodina. 250 Elene eta Maia. Zein da zuzena? Adi danok, proba hau eta gero, bikote bat agurtu behar dugulako. ETV-ko, Euskal Telebistako, albistegietako korrespontsalak dira edo izan dira, hori da jakin nahi duguna. Xabier Madariaga, Aneire Zabal, Maider Gorostegi, Olatz Estimona, Maia Uribe, Olatz Arrieta, Pau Etxaniz, Mikel Aiestaran, Malen Altuna, Olatz Urkia, Arantxi Padilla. Mikel Aiestaran. Ekialde hurbilean, bereziki. Jon Ibon? Xabier Madariaga. Madrilen, Jerusalemen. Parisen be bai? Elene Maia? Amaia Uribe. New Yorken, 5 urtez. Maialen Irati? Arantxi Padilla. Kolombian eta Venezuelan hau. Jon Ibon? Aneira Zabal. Leku askotan hau ere gaur egun Berlinen. Bestinbestekoa? Elene Maia? Olatz Simon. Parisen, aritu zen bai. Bruselasen dabil, ezinbesteko, Olatz, estatu batuetan bai ibili izan. Maialen Irati? Malen Altuna. Erreportari lanetan ikus dezakegu hemen Euskal Herrian. Jon Ibon? Olatz Arrieta. New Yorken, Bruselan. Elene Maia? Pau Etxaniz.
Hau kirolaria da, piraguista. Jon eta Ibon? Hola, Turkia. Komo baina erabili gabe. Eta asmatu egon da 50 puntu. Asia Pazifikoan nolat. Jon eta Ibon, bigarren errondan sartu, zeuek erantzuten hasi, Katixa Agirreren liburuak dira. Sua falta zaigu, Habitat, atertu arte itxaron, bihotz handiegia, amek ez dute, berriz Zentauro, intimitatean, goizean oskorri, Patzikuren problema, ez naiz sirena bat eta zer, Paularen 6. atzamarra. Sua falta zaigu. 2007an argitaratua. Bere lehenengo liburuetako bat, Helene Maia. Amek ez dute. Zubikara ibeka jaso zuen? Ba, marra hizkuntzatara edo itzulita, pelikula bebai, Maialen Irati. Intimitatean, Hau nere aliasek primeran plataforman aurkezten duen saioaren izena da, ba? Jon eta Ibon? Habitat. 2009ko hau. Helene Maia. Paularen 6. atzamarra. Aurreta gazte literatura, bai? Jon eta Ibon? Ez naiz sirena bat eta zer. Aurrekoaren bideo beretik. Helene eta Maia? Atertu arte itxaron. 2015ko eleberria. Jon eta Ibon? Komodina. Komodina erabileko dugu. Patzikuren problema 2010an. Eta Helene eta Maia osatzeko aukera, taula osatzeko aukera, puntu mordoa jasotzeko aukera. Berriz Zentauro. Katixa Agirrerena da, berriz Zentauro. Novela zoragarria. bai, hori zein da 50 puntu Helene eta Maiaren zat. Garrantzitsuak horiek, Helene eta Maia zauek erantzuten hasi, eta hirugarren errondan, Steven Spielbergek zuzendutako filmak dira, hori da jakin nahi duguna. West Side Story, Marrazoa, The Fabelmans, Pulp Fiction, The Post, Titanic, Jurassic Park, Schindlerren Zerrenda, Indiana Jones eta azken gurutza da, eta estralurtarra Lady Bird. Marrazoa. 75ko filma. Maialen Irati? ete estralurtarra. Spielbergen ezagun honetariko bat. Jon eta Ibon? Indiana Jones. Helene Maia? The Post. Pentagonoko paperetan oinarritutako filma, bai. Maialen eta Irati? Schindler's List. 93ko lana. Jon eta Ibon? Jurassic Park. Bai, bai. Helene eta Maia? West Side Story. Sondo. West Side Storyko bigarren pelikula orain egindana. Azken erantzun zuzena. Komodina. Horretarako da bota. Bai, horixe, The Fabelmansekin, handa 50 puntu Maialen eta Iratiren zat. Maialen eta Irati, markagailuetara goaz, batek kandela piztu du gaurre. 540 puntu zuen markagailuan, 280 Jonek eta Ibonek, 200, Helene eta Maia hortxe. Jokoan sartuta azken momentu arte. Azken txampar arte borrokan, eta lanak oso fina eginda, gertu baikinen, baina, iritsi berriak etxera joan behar. Gustora aritu zaretea ere? Bai, gustora. Bai. Orain aukera dago, ze aipatu duzu pixukideak lau zarete, ez da? Beste bi. Beste biak etxean, nortzu dira? Salma eta Igone. Ados, ardezatela euroek lekuko igual? Bai. Eta bide luzeagoa egite duten. Helene eta Maia, plazerra, eskerrik asko tortzeari. Komodin santuari eskerrak. Aurrera egin da, Maialen Irati, larri ginen? Bai. Amaika saio eta oraindik ere, amildegi ertzean eten. Gustatzen zaigoela. Bai, eta emozio fuerteak eta patxa handiago Zion eta Ibon. Eroso? Lanien alere, Danok lanien. Bai, ez da, itxuraz bai. Bueno, alere puntu gutxiagorekin. Beraz, erantzuten lehenak zuek izango zarete. Erne, bibikoteak hartu lekua. Sokatirara goaz.
Denbora. Ze pigmentuk ematen die landarei kolore berdea. Klorofilak. Zuzen. Norekin kantatzen zuen Pantxoa Karrerek. Peio. Peio ospitalekin bai. Nola zuen izena Frantziako monetak euroa ezarri aurretik? Frankoak. Frankoa. Nongo gobernuburua da Olaf Scholz. Paso. Alemaniakoa. Nork idatzi zuen Arrosaren izena liburua? Bernardo Txagak. Humberto Ekok. Zenbat i ditu altzirikik? Hiru. Iri. Zenbat miligramo ditu gramo batek? 1000. Sondo. Zein bi kolore ditu Sopela udalerriko banderak? Gorria eta urdina. Horia eta urdina. Urik gabeko ibaiak topatuko dituzu bertan, zer da? Basamortua. Mapa. Zein material bota hoi da lurrera errepideak ere egitzeko? Asfaltoa. Oso ondo. Zenbat kolore ditu Txileko banderak? 3. Zenbat izki dauzka ea herriak? 2. Bai, horixe. Nafarroako zein herritan dago Nabaz auzoa? Iruña. Lesakan. Ze esan behar da Migiluzen erantzuna ez dakizunean? Paso. Zuzen. Ze herrialdetan du egoitza Spotify plataformak? Estatuatuak. Suedian, zein kolore du Barkoxeko itsasoak? Paso. Ez du itsasorik, zein kiroletan aritzen da Miren Lazkano donostiarra? Arraunean. Piraguan, zein da asteko egun motzena? Osteguna. Igandea izkietan, Ah, izkietan. Claro. Izkietan igandea. Ani pensado temporaz. Logo ez ere igandeak zer egiten ies zaizun. egiten digu, Bai, claro. bai. Ondo, Maialen nirati honena da. Ez asmatu, ez dauke itxasorik eta Maialenek egiten du. Oso ona, Hala da, bai, bai, Galdera bai. gustatzen zaizkizue. Eta mapana. Pero bueno. Ba, jolasian azken segunduraino, etorrengo Miluzen zegoen zaino. Apa, Igone! Jon eta Ion, bigarrenez Miluzen, bigarrenez finalean. Ondo? Ez dira, datu txarrak, Ondo. Zelen balantzea egiten hasita ilaskik ere galdetu, ez da? Saio osoan horrela gehien gustoko duzuena eta... finala, bera. Pero Finala Patrikak pixka eroso, berotu eta... bai, bai. Oso ondo. Patrikak gehiago berotzeko prest? Bai. Lekurik baduzue? Bai, Bai, elastikoa. bai, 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 bai. Elastikoa. Momentuz 200 irabazita. Gaur, jokoan... 15.000 eta 50.000 euro! Irrara! Irrara! Zabaldu izagun Patrikak, ateak, lehioak ere. Lehioako institutotik apazuen Barandiaran institutuko lagunak. Zene gatorra. Ondo! Jon eta Ibon, Euskal Telebistan. Bai, ez da? Gustora? Euskal Telebistan. Bai. Gustora zabiltza Euskal Telebistan lanien? Oso, gure etxea. Gustora tarro. Bueno, musuak, leku guztietan. Euskal Telebistako ikusle guzti esan, eta gurekin aplikazioa dutenekin bat egiteko momentua dela. Batzen nahi duzten emozioak, iraz? Bai. Batzen nahi duzten aplikazioak ere Bai, kasunetan. eta umetatik nik esango dut zutie, eta hau sekretua eta oso ikusle fina izan nahi Euskal Telebistana betirik. Sorrerako hori ere gogoratzen dudalako. Tamarrazki bizirunak etorri ziren eta telesailak etorri ziren euskaraz eta bar. Jon Ibon, izan zarete? Ikusle? Euskal Telebistarenak? Bai. Ondo? Txikitatik Ibon. Ja, Ondo. presiopean zaudetela orain, Ondo. Etxeko ikusiak? Ondo. Dotakon eta Arturo Erregea gustora ikusi duz. Hori bakarrik ez? Hori bakarrik ez? Telesailaren bat, gogoratzen zoia? Euskal Telebistan ikusi zenutena? Bai. Telesailak. Bai. Bai, asko. Buen Asko? kale ikusten ginen amamagaz, gabero, adibidez. Besteren bat? Bieta bat, eta, bueno, bai, bazet. Ondo. Ona zia, bai. Bat, Jon eta Ibon, memoria ariketa bat egingo dugu. Adi danok etxien be bai, oso ariketa polita daukagu, zure eskaintzako finalean. Jakin nahi duguna da, Euskal Telebistan emititutako telesailak dira. Denbora. Komisar Rex, bai edo ez? Rex, bai, ez da? Ez. The Wire, Ez. Dallas, Bai. Remington Steel, Ja. Merli, Bai. Bai. Silicon Valley, Heroes, Bai. Ez? Justo bai. Bai, bai, Mr. Bean, Bai.
Magnum. Bai. Cheers. Ez. Ez. Ni, Claudio. Bai. Egiaztatu egingo dugu, Amaikakoa kokatuta. Akats bakarra dago. Ufa! Denpora dago, Jon eta Ibon, akats bakarra bunen noten. Eta beste bi egiaztapen. Bai. Bai. Seinalatuko hau. Bueno, bat, pro, venga, intuizioa. Venga, bai. Bi akats. Vale, venga. Hau ez. Vale, zen. Eta, a ber, Remington Steel. Zerrantza dekotorreka. Bi akats. Sartu. Egiaztapenik ez, denpora bai. Zein ipiniko. Komisarrek. Ez komisario izan, txakur batena. Baina, Ez da ete ben. demon, ete ben. Ez, igual ez. Komisario... Eta zein aldatzen dugu. Hau, silikon bali. Giros euskaz bai? Ja, igual Ete ben, ez. igual ete bin. Igual ete bebin. Claro, goi ate bat egin Zer pentsatzen. ikenduko zat, hau kendukot. Bai. Zein. Bai, zorrex. Venga. Bai. Bai. Vale. Jon eta Ibon. Urrezko galdera. Ondo begiratu, telesai guztiei, atal gutxien dituzten biak, zeintzuk diren jakin nahi dugu denpora. Manumen asko, txiz asko, Mr. Bean errepikatzen asko, eta... Atalak ez dakit. Baina atalak asko. Hola, espezialak etzian asko izaten, eh? 8 segundo. Bai, Bai. Mr. Bean. Bai. Eta... 4 segundo. Silicon Valley. Vale. Jon eta Ibon. Ez da regi jo demora. Ze moduz? Baten egon da... Itxura txarrik ez du? Ez, itxura txarra ez, baina bat izan da... Bueno. Hasi. Jon eta Ibon. Euskal Telebistan emititutako telesailak, zeintzuk diren jakin nahi dugu. The Wire, ez dugu ikusi Euskal Telebistan, zuzena da? Askoren ustez, inoizko telesailik, bikainena ez da, ETB-en sekula emititu ez. Orduen ez da bikainena, ETB-en ez da emititu. Hori ere egia da. Silicon Valley ez eskore muan, zuzena da? Industria teknologikoari buruz trufa egiten duen telesaila. Haurez, Cheers, hau ikusten genuen. Euskal Telebistan? Ez, zuzena da? Boston iriko Cheers tabernan girotutako humorezko telesaila. Nau konturatzen, askorekin behin dut egon da nahi ni, Ted Danson egaz Cheersen bai. Dallasen Bobirekin esate baterako, Bobi Eguinekin. Zuretzat, hau txinatarra da. Ondo, Jon Ibon, Dallas, Euskal Telebistan ikusi dugu? ETB baten zein ETB bin. 1983an. Nik Amua Martinegaz ikusten nuen Dallas. Mira. Une oro. Merli? Oso seguru, erantzun duzue? Hoi azken aldikoa da. Bai. Filosofia irakaslea, bere ikasleak. 2018an ikusi genuen hau ETB baten. TV3-erik ekarrita? Maitasun platonikoak aipatzen hasita Magnum zer? Jone, Ibon? Magnum eta Magnum, ez? Bigote duen detektibea. Higgins? Magnum eta Higgins eta Tizi eta Rick eta nigo horatzen nahi honekin. Benetan! Euskal Telebistan ikusita? Tom Selleck? Nik hauen honen ikusi, baina badakit ETB-en emititu zela, ze bate baino gehiago esaten dit. Oe, Magnum! Bigoteagatik eta... Bai. A Hawaiian otesan, zuamen. Ferrari batekin, bueno, bakoitza bere estiloan. Bai. Bale, eta hau bai dala Remington Steel. Gogoratzen zuie? Detektibe pribatu bat. Laura Holt, Remington Steel. Euskal Telebistan Ibon? Ez ezkon jarri dut etzan, bai ezkon. Pierce Brosnan handia. Gazte, bueno. Uf! ETB bik bota zuen 80ko hamarkadan. Enuen galtzen bapez. Mr. Bean? Bueno, Klasikoa. klasikoa. Bai?
Ezinbestekoa. Ia da dator parrilla aurkezpen ematera. Bai, Mr. Bean, Rowan Atkinson da Rowan. hau. Ni Claudio daukagu baiezko eremuan, erromatarren eta telesaila. Heroes daukagu hor baiezko eremuan. Eta azken orduan aldatuta komisar Rex hori, txakurrarena, eta akatze baten bueltan ibili gara. Azken aldaketa zuzena izan da, Jon Eibon? Sekulako eta amaikako osatuko bikote. 1000 euro! 1000 euro zuena dira. Bai, horixe. Ni Claudio, 85ean, ETV bin, Heroes, botere bereziunen familia, 2007an, Komisar Rex, ETV bin eman zuten. Hor izan dituzute zalantzak, bai. Bai. Jone eta Ibon. Sekulako egin dugu amaikako osatuta 1000 euroko. Saria, zuentzat, merezita, finala bikaina ikusgarria izan da. Adi, 15.250 euro ditugu. Miluzako zakuan, zer beharko genuke dirutza hori eskuratzeko, urrezko galderaren erantzun bikoitza, zuzena izatea. Atal gutxien dituzten biak dira. Jon eta Ibon. Mr. Bean, aukeratu dugu. Arguiak eta izan da? Ez que, ben da berriro kapitulo berdintxuk, ez? Ikusten zen onda, ikusi daukau gainalare, ikusiten ez dut, gabon, Mr. Bean gabonetan, Mr. Bean gela margotzen, Mr. Bean, bai, etxeran. Dentistarenean. Dentistarenean, bere egiten. Beste inbestekoa, bai. Asko ikusi du, baina igual, kapitulo ez da inbeste. Jon eta Ibon zer? Zer urduritasun, eh? Urduri. Bapaten. Bai. Zuan Mr. Bean aurpegia, gratutako dena ere. 15.250 euro. Mr. Bean, erantzun zuzena da. Bai, horixe. 15 atal Ufa. baino ez baitzituen izan. Etengabe errepikatutakoak. Barna sartuko dugu sakon. 1000 euro eskuratu dituzue Jon eta Ibon. Final bikaina eginda eta urrezko galderaren 50% ere lortu dugu. Erantzun batera gaude. 15.000 eurotik erantzun batera gaude. Aukeratutakoen artean. Silicon Valley. Ez dakit besteak igual ezagunak zaizkigu eta Silicon Valley, egia esan, ez dakit, Silicon Valley. Ez dakit ze serie da, egia esan. Ni bez. Altuntun. Jone, Ibon, 15.250, bigarren eguna Miluzen. Miluz oso trebeak zetera erakusten zailtzeta denpora gitxian. Final bikaina eginda 1000 euro gaur. Sakua banatuko dugu? Zuzena da? Jon eta Ibon, baina zoragarri. Bizaio besterik ez, 1.400 euro pilatu ditugu. Eta horrengoan beste atal bat, hau Hau batzuek, eta txalako apartara